Zena zela, zartagineko zitzi sanoaren joan jina bukatzean, aurra mailan jarrarazi nuen bribrau, eta hasietaren parean, kopeta apal eta begiak malkoz eze paratu zen. Plast urgilutsuaz xungoak hasietan ozenarazi nituen, usain gurin eta baratsuri. Ardikipeza erraldoia naka-naka irensteari ekin nion, deus ez bailitzan, aurrak triste jarraitzen zuen bitartean. Bihotza beratu zitzaidan eta murmuratu nion. Ardiki posi hau jatin baldin baduzu, zapata berri pare bat erosiko dautsut, peko harriako dendarik muntxoenean. Askiko dituzu gehien gustatzen zauzkitsunak hautatzea. Erran nuena, erran baldin banuen, erran nuen baiki. Aditzez pobre geratu nintzen bat batean. Handik minutu eskasean aurrak platera garbi-garbia zeukan. Urina ongi puntzinkaz, bildua eta emeki enearen sautzen ari nintzela, garaipen keinuka arin zitzaidan. Zapatak erosiko ditugu orduan, maite dituztanak? Bai, baina ez dugu halako presarik. Sarri da, badakik nolakoa ziren ama, hitz eman eta gero ez duzu hitza atxikitzen. Pentsa, ni horrelakoa? Hitza hitz euskaldun zuhurren elea eramaten zuen Espainetan, eta ordu haietan, hoien artetik garateren garainoko balizko erran zahar bilatzaileak oro madarikatzen dituen. Ustezko altxorra ikastoletan irakasten zuten gainera. Ertsi bedi sedera. Pentsatu nuen, zuzendariarekin arazo txiki horretaz ahoan bilori gabe mintzatzekoa nintzela, lehen baino lehen. Harrapatua nintzen.